2010 hasi da Azerbaijanen, Bakun hiriburuan, zeharkatu du Europa osoa, Turkia, Italia, martxa jarraituko du hemendik Madrilera, gero Madriletik Lisboara joango da, eta Lisboan belero batzuetan joango dira lehenengo Tenerifera, eta Tenerifetik Cabo Verdera, eta Cabo Verdetik Brasileko Belen hiriburura. Han hiriburuan egingo da kongresoa eta COP30ko antolakuntzako talde bat eramango du proposamenak kongreso horretara. Arazoa da aldaketa klimatikoa eta bere ondorioak. Orduan guk esaten diogu kapitalismoari ez ondatzeko gehiago gure mundua, eta gobernuari eskatzen diogu aldatzeko beren politikak. Usteko alde batera politika kapitalistak eta begiratzeko gehiago jendea, emakumeak, indigenak eta herriaren alde. Guk behar dugu garraio garbi bat, eta gure helburua da esatea konferentzia horretan bizikletaren garrantzia. Mesedez eskatzen dugu infrastruktura gehiago bizikletantzako. Ez bakarrik herrietan eta hirietan, baizik eta hiriak komunikatzeko ere bai. Hirien arteko komunikazioak bultzatzeko. Transportea ere eskatzen dugu prestatzeko bizikletak eramateko eta garraiatzeko. Hori da, eta azken helburua da aldaketa klimatikoa aldaraztea.